2019ko Kontxako banderaren klasifikatoria ospatzen ari da Donostian, eta gu bertara Donostiako gaira etorri gara, ona bertaratu diren arrauntzaleak ezagutzera. Entzun dugu euskera bat bertako azten azuen hondik antzatozte, Ondarrutik. Orillotarrak ez da, argi dago. Asko antzen bat alda. Bai, eramango aldu aurtengoan Kontxako bandera. Zeinen eskako mutilako bilak. O bilak, ez dakit, aukeran bilak ez da. Albalimada bai. Bueno, hementxe gaude 3 lagun Orillotarrekin ez da? Nungo zate zuek ba? San Juan. San Juan da kolore arroxekoa. Paladaz, palada, ubera zubera Arraunari tira guztiok batera Ze espektatiba dauzkago aurtengo? Bueno, lasai, gaur klasifikatu eta lasai, gure lan nahin eta... Klasifikatu bai behintzat? Bai, hori seguro. Eta zer dute zuen gurasoek? Ze espektatiba gaude aurtengo Kontxako banderarako? Flojotxo ala... Esperantza asko ez, baina animu pai. Eta Kontxako banderak badauka ezta? Beste berezitasun bat, beste xarma bat. Bai, beste xarma, beste saltxa. Araunlariak irteten dira, gogo bizi zindarean. Giroa piztu zurgulen irlan, portuan alde zarrean. Apostu egiteko afizioa beldaukazu? Garai batean egiten nun, baina garai batean oso erresa da. Oso jende gutxik aditua etortzen zen, gaur asko zailago da, kompetentzia handiago da eta jain naiz ausartzen. Zarete, arrauntzaleak zuek beti danik? Bueno, lehen arraurin inegea. Beraz pixka bat ulertzen duzu egintzat mundu honetan. Gutxi gora bera badakio zer den eta... Eta zertzarete gaur egun herri joaten zareten horitakoak? Hau gehiago. Bai. Joaten da trainera amatea eta... Haure bai gu horri biltzen gara. Horain ikan elkartean bertan zabiltzate ez da? Eskuba botzen eta pixka laguntzen da. Nire arreba Kontxan dago jokatzen. Beraz, zure arreba arraunlaria da. Eta zer moduz, dabil gustora? Bai, ondo. Arraunean aritu behar bazenu, zer nahi zenuke? Arraunlaria izan edo patroia? Ni arraunlaria. Bai. Estriborrian, beti. Gaina argi daukatzu ze posizio eta bestia. Ababorrean nik ez dakit arraun egiten. Estriborrian, bueno, zertxo bai bintzat. Emakumeetan, bale, lehenengo. Zein izan da, Kontxoko bandera gehien eraman dituen taldea? San Juan. San Juan? Bai, San Juan izango da, bestela gallega, baina, bueno, irutza zain San Juan izango ala. Mira, bera dauka arrazoi bilak San Juan eta Rias Baixas. Izan da hori jok, momentuz? Aleik ez. Huts, emakumeetan. 2 bandera, bazen ekiten hori? Bai, eta mutilek zenbat irabazi dituzte? Zakigu. Gutxiago seguro, baietz? Bai. Gizonezkoetan nor dauka? Bandera gehien? Hori galdetzia de, hori jo. Kostatza izu esatea, Bai, hor baitugu pixka bat. Ja, zenbatekin? 32. Ze kariño handia hori jori bereziki edo? Bueno, urien ez, Lehorrian, bai, Lehorrian... Uretan ez dago lagunek? Ez lagunik ez da.